Kaixo, gaur azalduko dugu Classroomen nola erabili Google Imprimakiak. Batzutan edukitzen ditugu Google Imprimakiak sortuta, baina nahi dugu klase ezberdinei pasatu Imprimaki hori, erabili lehen egina daukaguna. Goazen ikasgeletako lanetara eta sortu emango dugu. Sortu ematerakoan, agertuko zait lana edo lan galdeketa duna. Hauxe aukeratuko dut, eta hemen jarriko dut azterketa. Izenburu bezala. Hemen ikusten duzu sortu didala automatikoki sortu da Imprimaki bat. Irekiko dut, importatzeko aukera, hau egon behar du jarrita. Irekiko dut, baina hau utzi dago, nik zerotik hasi nahiko banu, hasiko nitzake hemen eta listo. Baina, pentsa, lehen egina daukadan bat aprobetxatu nahi duela. Hau da, importantea eta interesgarria. Importatu galderak. Importatu galderak, eta aterako zaizkit hemen dauzkadan Imprimakiak. Hemen, joango naiz, ona. Eta hemen agertzen zaizkit eskuinean, Imprimaki, aukeratu dudan Imprimaki hortako galdera guztiak. Nahi izango banu, batzuk aukeratuko nituzke, edo nahi izango banu, guztiak aukeratuko nituzke. Nik adibidez guztiak nahi ditut. Eta hau, gela bakoitzean egin beharko nuke. Azterketa, jarriko dut. Listo. Eta hemen dauzkat galdera guztiak. Eta hurrengo gelan berdina egin beharko nuke. Nahi badut notak pasatzea Classroomera. Hemen notak pasatzerakoan emango dio lehenengo gorde, sortu lana, eta gero notak pasako zaizkit Imprimaki horren emaitzak ona. Hemen agian beste zerbait aipatzeko importante gisa, ezarpenetan bidali mezu elektroniko bat, hau ondo dago, bakarrik institutoko entzat. Hemen erakutsi garapen barra jarriko nukenik, nahaztu galderen ordena, bakoitzari aterako zaio orden ezberdin batean, eta importantea bihurtu ezazu azterketa. Besterik gabe, horrela lehen erabilitako galdeketa bat, Classroomen txertatuko genuke eta emaitzak pasako zaizkit notetara. Aio.